Kaixo. Bueno, Bazkari Goxoaren ondoren, arratsaldeko lehen aurkezpenari hasiera emango diogu. Gure lehen aurkezlea Iker Martínez de Agirre da, web garatzailea da Mondragon Unibertsitatean, eta gaur bere aurkezpenaren izenburua datu biztaratze soluzioen garapena Smart City proiektuetan. Eman diezaiogun txalo bero bat. Arratsaldeon, ni Iker Martínez de Agirre naiz, eta ongi etorri datu biztaratze soluzioen garapena Smart City proiektuetan izena duen aurkezpenera. Mondragon Goi Eskola Unibertsitatean nator, Gipuzkoatik, eta ingeniaritza informatikoa ikasi nuen, eta gaur egun sistema txertatuen masterreko ikaslea naiz. Aurkezpenetan den helburua, unibertsitate honek parte hartzen duen Smart City proiektuen kontestuan kokatzen den proiektuetariko bat aurkeztea da. Bertan, identifikatu dugun problematika aurkeztuz, eta problematika honen aurrean eman diogun soluzioa deskribatuz. Proiektu hori Cityfight proiektua da. Proiektu europearra da 21 bazkide edo enpresa europearrek parte hartzen dutena, eta enpresa hauek 5 europar herrialde ezberdinetatik datoz. Izaera frogagarria duen proiektua da, 3 frogapengune ditu, Suedia, Turkia eta Espainian, eta gu Mondragon Unibertsitateko lantaldea Espainiako frogapengunean zentratu gara. Valladoliden kokatzen dena Laguna de Dureko Torrelago distrituan. Proiektu honen finantzazioa Europar Batasunaren 7. marko programaren gandik dator. Eta oinarrizko helburu moduan, distritu horietako energia kontsumo eta beharraren murrizketa da. Hau da, distritu horietan hainbat berrikuntza aplikatuko dira, distrituen berritze energetikoak, kalefakzio edo beragai osaroen berrikuntzak, energia berriztagarriak erabiliz, metodologia eta prozedura berritzaileen garapen bat proposatzen da, eta beste alde batetik, beste helburuetariko bat, edapen potentziala izango litzateke. Hau da, gaur egun, 3 frogapen gune aurkitzen dira, Cityfight proiektuan, baina distritu horietan aplikatutako aldaketak eraginkorrak direla frogatu ezkero, beste hainbat herrialde interesaturik egongo liratezke proiektu honetan parte hartzeko. Eta guk, biztaratze soluzio garatzaile moduan, kontuan hartu nahi dugun beste puntu garrantzitsu bat monitorizazioa da. Hau da, distritu horietan monitorizazio plataforma batzuk instalatuko dira, bertako energia kontsumoak neurtzeko, eta guk hortik biztaratze soluzioak sortzeko aukera ikusi dugu. Izan ere, bertako bizilagunei zenbat energia kontsumitzen duten erakustea nahi diegu. Orduan, biztaratze soluzioetan oinarrituta, 4 fase ezberdin bereizten ditugu proiektu honetan. Azteko kontzeptualizazio fasea egongo lirateke, non proiektuaren ideia orokor bat aztertuko genuken, erabiltzaile eta soluzioen identifikazioa, hain zuzen, identitate grafikoaren definizioa, teknologien identifikazioa, eta hasierako balio proposamen orokor bat egingo genuke. Hau da, bertako problematika zein den identifikatu, eta horren aurrean balio proposamen bat egin. Honen ostean, diseinu fasea etorriko litzateke. Hau da, behin ideia orokor bat edukita, ideia hori modu detailatu bago batean diseinatu, gerora hori garatzeko. Hortaz, fase honetan, esperientzia diseinua, diseinu estatikoa, diseinu analitikoa egingo genituzke, erabiltzaileen test bat ere bai, eta bukatzeko baldintza teknikoak, hau da, soluzio horren baldintza teknikoak definituko genituzke. Hirugarren fasea, aurreko fasean sortutako ideia horren garapena izango litzateke, kasu honetan web aplikazio bat izango litzatekena, eta hortaz, fase honetan frontenda eta backendaren garapena burutuko litzateke. Eta horren ostean, garatutakoaren frogapena. Eta, bueno, pantailan ikus dezakezuen moduan, gu garatutako biztaratze soluzioa web aplikazio bat da. Eta bukatzeko proiektuaren azken fasea edapena edo despliege izango litzateke. Non, garatutako web aplikazioa bere benetako entornoan edo kontekstuan desplegatuko litzateken, eta behin desplegatuta hori monitoriztatu egingo genuke. Sortu daitezkeen problema ezberdinak identifikatu ekiditu eta konpontzeko. Eta behin faseak azalduta, proiektuaren testu inguru edo ekosistemari helduko diogu. Frogapengunea, esan bezala, Torrelago distrituan dago, Laguna de Duero herrian, Valladoliden, eta bertan ikusi dezakezue, frogapengune horretan egongo diren datu fluxu ezberdinak. Alde batetik, GEMS izeneko datu fluxu bat dago, non etxe bizitza partikular mailako datuak jasoko diren, hau da, etxe bizitza partikularetan neurgailu batzuk instalatuko dira, eta horietatik, etxe bakoitzan kontsumitzen den energia helduko zaigu gure datu base zentralera, eta bestalde batetik, distritu mailako datuak ere edukiko genituzke, DEMS izenekoak. Bestalde, bertan ikusi dezakezuen moduen, KPI izeneko datu batzu dauden, distrituetan instalatutako egindako aldaketak eraginkorrak diren ala ez, adierazten duten neurgailuak dira. Baina guri, biztaratze soluzio garatzaile moduen ze inporta zaigu. Ezkerraldean, ageri diren datuak, hau da, GEMS izeneko datuak. Azken finean, gure biztaratze soluzioarekin egiten nahi duguna, bertako bizilagunei aplikazio web orrialde bat ematea da,
non beraiek, beraiek beren etxean kontsumitzen duten energia ikusiko duten. Hortaz, ba, GEMS datuetan zentratzen gara. Hortaz, ba, bueno, labur bilduta, bakoitzaren, bizilegun bakoitzaren etxean, monitorizazio sistema bat instalatzen da, etxek tresna guztiak horra konektatzen dira, datu horiek gure datu basera heltzen dira, eta gero gure web zerbitzaritik edo web aplikaziotik datu horiek kontsumitzen ditugu, gero ba, interfazean erakutsi izateko. Eta bueno, orain, ba, soluzio teknologikoa detailean esplikatuko dizuet. Esan bezala, ba, web aplikazio bat da, Django Web Framework tresnarekin sortu duguna, eta gailu ezberdinetara moldakorra. Hau da, responsive web design teknika aplikatuz, ba, gure helburua web aplikazio hau smartphoneetan, tabletetan edo ordenagailu arruntetan, arruntetako pantailetara moldatzea da. Hortaz, ba, edozein gailutatik akseditu ezkero, edukia modu simple eta on baten ikusteko. Eta azpimarratu beharrekoa da, proiektu osoan zehar erabiltzailean oinarritutako diseinua aplikatu dugula. Hau da, diseinu zentratu den usuario edo user centered design. Hau da, bertako bizilagunekin, hainbat bilera eta workshop egin ostean, beraien problemak eta beharrak identifikatu ditugu, eta hauei erantzuna emoteko aplikazio hau, web orrialde hau, diseinatu. Hortaz, ba, edukia, azteko kontsumo energetikoan oinarrituko da. Kontsumo hau, hainbat modutan erakutsiko da, ba, azteko eguneko edo hilabeteko kontsuma erakutsiko da. Hau da, ni web aplikazio hau bizitatuta, ba, egun honetan zenbat kontsumitu dudan jakinaraziko dit, edo hilabete honetan zenbat kontsumitu dudan. Bestalde, energia familiaka ere erakutsiko dira kontsumoak. Hau da, alde batetik, ba, energia termikoa, termikoan zenbat gastatu dudan ikusi izango dut, eta bestalde batetik, energia elektrikoan. Eta bukatzeko, eta Valladolideko Laguna Eduroko bizilagunek espertsuki egin zuten eskare bati erantzuna emanez, kontsumoa etxekresnaka erakutsiko dugu, hau da, elektrodomestikuka. Hortaz, erabiltzaileek web aplikazioa sartuz, ikusi ahal izango dute, beraien elektrodomestiku bakoitzak zenbat kontsumitzen duen. Bestalde batetik, gomendioen sekzio izango egon duke. Balde batetik, ba, gomendio errekomendazio energetiko orokorrak erakutsiko ditugu, ba, interneten edo dezen legutan aurki daitezkeen gomendioak, eta bestalde batetik, gomendio eta alerta pertsonalizatuak erakutsiko ditugu. Hau da, sistema garatzea nahi dugu, web orrialdearen paraleloan exekutatuko dena, zeinek bizilagun bakoitzaren kontsumoa analizatuz eta beste hainbat faktore kontuan hartuta, gomendio pertsonalizatuak sortuko dituen. Eta hortaz, ba, bizilagunak bere kontsumoan oinarrituta, gomendio eta alerta batzuk jasoko ditu, ba, ikusteko, ba, ea bere kontsumo helburua gaindute duen, edo ondo erabiltzen ari den bere etxe tresnak, edo, eta abar. Eta bukatzeko edukiko azken puntua, ba, eguraldiaren iregarpena eta kalefakzio edo berogailu gomendio bat izango litzateke. Hau da, ba, Laguna Eduroko bizilagunek web aplikazioan sartzean, ba, ikusi ahal izango dute beraiek bizi diren lekuan zer eguraldi egingo duen, eta horren arabera kalefakzio gomendio bat emango zaio. Hau da, kalefakzioa zenbat ordutan eta ze temperaturatan jartzeko gomendio bat. Hau, bueno, gutxi gora berako gomendioa izango da, eta honen helburua bizilagunak beraien berogailua modu efiziente batean erabiltzea izango da. Eta, bueno, apantailan ikus dezakezue, ba, web aplikazioaren hasierako orrialdea. Bueno, interfazia grafikoari edo frontendari dagokionez, ba, erabilitako programazio lenguaiak HTML, CSS eta JavaScript izan dira. Mobile first eta responsive web design teknikak aplikatu dira, hau da, smartphoneetako edukiari lehentasuna eman zaio besteen aurretik, eta hortaz, ba, lehen esan bezala, ba, telefono mugikorretatik, tabletetatik eta ordenagailutatik akseditu daiteke gure web orrialdea. Eta, ba, bueno, gu garatutako kodeaz gain, beste bi baliabide grafiko erabili dira. Alde batetik Bootstrap, web frameworka, eta beste alde batetik D3 JavaScript libreria. Zergatik Bootstrap erabili? Ba, bueno, ba, Bootstrap web framework bat da, gure pantailako egitura modu eraz batean antolatzen uzten diguna. Hortan, ba, gure web orrialdean, ba, pantailaren egitura zehazteko, zutabeak osatzeko, eta gero, ba, web navigazio elementuak sortzeko erabili ditugu. Menua, formularioak, botoiak, edo select elementuak, ba, irudian ikusten duzuen moduan. Eta gero, ba, pantailan ikusi dezakezue, ba, Bootstrapen erabiera HTML kode baten barruan. Hortaz, ba, bertan ikusten da, zelan Bootstrapen klase eta identifikadore bereziak erabiliz, modu azkar batean, gure web navigazioko elementuei, ba, itxura eta funtzio batzuk eman altzaizkien. Bestalde batetik, D3 JavaScript libreria bi oinarrizko funtzioekin erabili dugu. Alde batetik, datu eskaerak egiteko,
Hau da, guk pantailan erakutsi beharreko datuak Deiru JavaScript libreriaren bitartez lortzen ditugu, ba pantailan eskuinaldean behan ikusi dezakezuen kode zati horretan, ba ikusten da Deiru JSON funtzio bat duela eta hortaz ba get petizio bat egiten du eta JSON fitxategi bat jasotzen du. Eta ba modu horretan pantailan erakutsi beharreko datuak lortzen ditugu. Eta beste alde batetik, ba kontsumo grafikoak sortzeko erabiltzen dugu libreria hau. Ba, alde batetik, ba hilabetetan zehar kontsumoak izan duen bilakaera erakusteko erabiltzen dugu, ba lerro grafikoak sortzeko, eta beste alde batetik, ba egunerokotasuneko kontsumoa erakusteko, ba angular gauts edo neurgailu angular bat erakusten dugu. Hor ikusten duzuen ba, grafiko berde eta gorria. Eta aplikazio web orrialdearen backendari dagokionez, aurrez esan bezala Django erabili dugu, Django web frameworka, eta ba gure proiektua bi aplikazioz osatuta dago. Alde batetik, Citify izeneko aplikazioa, ba interfaz grafikoarekin lotuta dauden fitxategiak zerbitzatzea sarduratzen dena, eta bestalde batetik API izeneko aplikazioa. Zeinek Django REST zerbitzari moduan jokatzen duen, eta bera arduratzen da guk pantailan erakutsi behar ditugu datuak zerbitzatzeaz. Hortaz, web nabigatzailearen edo erabiltzailearen ikuspuntutik zein izango litzake gure web orrialdearen erabilera, basteko eskakizun bat egingo litzateke. Hau da, ni web nabigatzailean sartuta, ba, gure web orrialdearen URL-a sakatuko nuke, eta eskaera hori Citify izeneko aplikazioa joango litzateke. Berak, ba, petizioaren arabera, ba, interfaz grafikoarekin lotutako hainbat fitxategi renderizatuko lituzke. Hortaz, zer gertatzen da renderizatzerakoan, ba, JavaScript kodea exekutatzen dela, eta kode horretan datu eskaerak daudela. Datu eskaera horiek API aplikazioa doaz. Eta honek, datu basean, ba, eskaerak exigitzen duen datuak begiratu ostean, ba, JSON fitxategia bueltatzen du. Hortaz, ba, JavaScriptak aurretik ikusi dugu moduan JSON fitxategia lortzen duenean, ba, grafikoak sortu ditzake edo pantailako egitura dinamikoki osatu. Eta ba, alderdi teknikoarekin jarraituz, ba, bueno, pantailan ikusi dezakezue, gure web orrialdea sortzeko erabili ditugun Python pakete oinarrizkoenak, ez? Ba, eskerreko zutabean, ba, gure web orrialdeko zein funtzio betetzen duen adierazten dute, eta eskuineko zutabean, ba, funtzio horre betetzeko instalatu diren paketeak. Hortaz, ba, bueno, ba, Django eta Django REST frameworkak erabiltzeko, ba, agerikoa denez Django eta ba, Django REST framework paketeak instalatu behar dira. Beste alde batetik, Azure plataforman kokatuta dagoen SQL Server motako datu base bat erabiltzeko, ba, hor ikusten dituzuen paketeak instalatu behar dira, ba, Django MS SQL, PODBC eta Django PODBC Azure. Django proiektua Azure plataforman integratua izateko bertan ikusten dituzuen pakete guztiak instalatu behar dira. Eta ba, bestalde batetik, ba, bueno, pasaitzen enkriptazioa bekirrit paketea erabiliz egiten dugu, eguraldiaren iragarpenaren interpretazioa LXML bitartez egiten dugu, izan ere guk AMT-era jotzen dugu eguraldiaren datuak lortzeko, eta honek XML fitxategia bueltatzen dugu. Hortaz, ba, Python paketea erabiltzen dugu datu horiek interpretatzeko, eta guk pantailan ba, nahi duguna ateratzeko. Bestalde batetik, Python DateTime moduluak erabiltzen ditugu, Python DateTime moduluak erabiltzeko Python DateUtil pakete instalatu dugu. Itzulpenak egiteko, hau da, web aplikazioa hizkuntza ezberdinetan ikusteko Python GetText paketea erabiltzen dugu, eta bukatzeko ba, eguraldi datuak katxe memorian gordetzeko ba, Python Memcached erabiltzen dugu. Eta, bueno, aurkezpenaren alderdi teknikoari bukaera emateko, ba, Django Web Frameworka eta Microsoft Azure plataformaren arteko integrazioa azalduko dizuet. Pantailan ikusten duzuen moduan, bi eszenario bereiztu ditugu garapen fasean. Azteko lehenengo eszenarioan, ba, Django proiektua Ubuntu mutako makina batean egongo litzateke, Ubuntu server, gure kasuan, eta bestalde batetik, MySQL motako datu base lokal bat erabiliko luke. Eta bigarren eszenarioan, ba, ikusten duzuet Django proiektua Microsoft Azure plataforman edatuta, desplegatuta dagoela, eta SQL server motako datu base bat erabiltzen duela. Hortaz, zer geratzen da, gu garapen fase gehienean lehenengo eszenarioan egon garela. Hau da, proiektuaren gehiena Ubuntu server bat erabiliz garatu dugu. Baina frogapenguneak bigarren eszenarioa exigitzen du. Hau da, Django bat, Django proiektua Azure plataforman desplegatzea eta SQL server erabiltzea. Hortaz, ba, bi eszenario hauen arteko aldaketa egiteko ba, hainbat pauso jarraitu ditugu. Lehenengo pausoa, Django Ubuntu makinean mantenduz, Azurean kokatzen den SQL server datu basea erabiltza izan zen. Horretarako aurrez ikusi ditugun pakete bereziak instalatu genituen, eta behin konexioa eta datu eskaerak ondo egiten direla ziurtatuz, ba, bigarren pausora saltu egin genuen.
Zein da bigarren pausoa? Ba, Django web, Django proiektua, Ubuntu server batetik Windows makina batera migratzea. Hemen Visual Studio softwarea erabilita, Azure plataforman desplegatu ahal izateko Django web proiektua. Zer gertatzen da, Azure plataforman desplegatzeko hainbat modu daudela, hainbat opzio daude eta interneten eskuragarri ditugu. Baina guk aurkitu genuen modua, hau da, Visual Studio softwarea erabilita, oso pauso simpleetan egin aldugu Django proiektuaren despliegea. Ondorengo diapositibotan azalduko dizuten moduan. Bueno, Visual Studio erabilita, lau oinarrizko pauso egin behar dira, lau pauso argi eta azkar direnak, Django web, web proiektua gure makina lokalean exekutatzetik Azure plataforman desplegatzea. Lehenengo pausoa da, ba, agerikoa denez, publikatu, hau da, Visual Studioko interfaz grafikoan, ba, gure proiektuan sakatu eta eskuineko botoia sakatuta, ba, publikar aukera ageri zaigu. Horreman ostean, bigarren pausoa, zer publikatzea nahi dugun aukeratzea da, hau da, ba, erdiko irudian ikusten duzuen moduan, ba, aplikaziones web de Microsoft Azure aukeratuko genuke, eta gero, gu gure Azureko kontuan sortuta ditugun web aplikazio edo kontenedore bat aukeratu. Bueno, agerikoa da Visual Studio eta gure Azureko kontua sinkronizaturik egon behar direla opzio hau egiteko. Hortaz, ba, bueno, behin aplikaziones web de Microsoft Azure aukeratuta, ba, gero guk desplegatzen nahi dugun web aplikazioa aukeratuko genuke. Kasu honetan, ba, Certified Web App izango litzatekena. Web aplikazio hori, aplikazioa sortu gabe eduki ezkero, esan beharra dago Visual Studiok oso interfaze grafiko ona ematen digula berri bat sortzeko softwareetik bertatik. Hau da, ez dago zertan Azure plataformara joan beharrik web aplikazio sortzeko. Orduan, ba, gure web aplikazioa aukeratu ostean, ba, hirugarren pausoa konexio ezarpenak zehazte izango litzateke. Guk dena defektu zetorre moduan utzi dugu, azken finean, bueno, bakoitza nahi duen moduan zehaztu ditzake bere ezarpenak, baina guk defektu zetorre moduan utzi dugu, eta konexioa baliatu ostean, azken pausoa, ezarpen gehigarri batu zehaztu izango litzateke, eta aurreikuspena ikustea. Ba, kasu honetan ere, berdin, guk defektu zetorre moduan utzi dugu, ezarpen gehigarri horrek, ba, bueno, erabiltzen ez diren fitxategiak borratzea, eta mota horretako ezarpena dira, guk dena zegoen moduan utzi dugu, eta bukara, ba, publikarre emanez, lau pauso simpleetan, guk Django proiektua gure makinan exekutatzetik, Microsoft Azure plataforman egotera pasatu gara. Hortaz, bertan ikusten duzuen URL hori zagatu ezkero zuen nabigatzailean, ba, gure web orrialdea ba, bizitatuko zendukete. Eta hitzaldiarekin bukatzeko, ba, proiektu honetan geratzen diren etorkizuneko ildo batzuk aipatuko dizkizuet. Alde batetik, ba, aurrez aipatu dugun errekomendazio eta mezu sistema automatizatua garatzea faltatuko litzateke, hau da, web orrialdearen paraleloan exekutatuko litzateken sistema bat behar da, ba, bizilagunen kontsumoak analizatzeko eta horren arabera ba, gomendio eta alerta batzuk sortzeko. Hortaz, ba, ez gara orain buruelari jarri eginkizun honetan, baina jada identifikatu dugu tresna posible bat hau egiteko, eta Azure Web Jobs da. Hau da, azkenean, hau web tarea moduko bat da, eta bertan, ba, zuna diozun programa esekutatzen da, zuna diozun frekuentziarekin. Hortan, egin beharrekoa izango litzateke, ba, Python erabilita, ba, script bat edo programa bat egin, ba, datuak analizatu eta errekomendazioak sortzeko, eta gero Azure Web Job moduan erabili. Hortaz, ba, modu horretan, horrek datu basean txertatuko lituzke errekomendazio berri horiek, eta gero web aplikaziotik horiek kontsumituko genituzke pantailan erakusteko. Bestalde batetik, frontendaren optimizazio izango egunuke, hau da, ba, errekurtso grafiko gehiago erabili beharko genituzke, eta responsive web design ezaugarriak hobetu. Azken finean, ba, bueno, nik bi urte bakarri daramazkit hemen lanean, eta hortaz, ba, bueno, esperientzarekin, ba, gero eta interfaze grafiko hobeak egingo genituzke. Eta ba, bukatzeko, ba, backendaren optimizazioaren eginkizuna egongo litzateke. Ba, alde batetik, ba, Django teknologian sakondu beharko genuke, izan ere, ba, aukera mordo bat ematen digun teknologia da, eta adibidez, ba, bueno, itzulpenerako tresna espezializatuak erabiltza izango litzateke hobekuntza posible bat. Azkenean, gaur egun, bueno, web aplikazioak itzulpen funtzio hori badauka, baina ez dugu tresna espezializaturik erabiltzen. Baizik eta Django-k defektuz dakarrena. Hortaz, ba, bueno, adibidez, Django Rosetta tresna erabiltzea, ba, aukera ona izango litzateke funtzio hau betetzeko. Bestalde batetik, eguraldiaren datuak ba, internazionalizatzea beste hobekuntza bat izan beharko litzateke, ba, izan ere, gaur egun guk AMT-tik lortzen ditugu eguraldiaren datuak, eta honek Espainiako datua bakarrik ematen dizkigu. Orduan, ba, web aplikazio hau, Suedian edo Turkian erabili nahi izatekotan,
ba, guraldearen datuak beste web zerbitzari batetik lortu beharko genituzke. Eta bukatzeko, ba, jangorekin gertatzen den moduen, ba, zure teknologian ere sakondu beharko genuke. Izan ere, plataforma hau ba, guretat berria da, eta baina ba, akigu milaka aukera ematen dizkigula. Eta hortaz, ba, guk bakarrik guk erabiltzen dugun bakarra, ba, bueno, web aplikazioa desplegatzea da. Hortaz, ba, bueno, lehen esan bezala, gero eta esperientzia gehiago izan da, ba, bueno, teknologia hauetan sakonduko genuke, eta ba, erabilera hobea emango genioke. Eta, bueno, hau izan da dena, eskerrik asko etortzearen, eta galerari balik madu gozu, Esko, momentu bat. Ba, da, kuriosia bat bakarrik, eh? Hor, etxeetan konsumoa neurtzeko ze tresna erabiltzen dago, ze... Gu web garetzaile moduen ez gara horren ardura du, baina gure taldean lan itzen dugu hori, eta eustot karren kosteko modulo batzuk erabiltzen ditugula. Azkenen jartzen dugu, entxufietan, balako beste entxufe moduko bat, eta gero bizilagunek konektatzen dugu euren etxek tresna kontsumo horretara. Hortaz gero, datu horiek bialtzen duzko gure zerbitzarira, eta garek bolka bitxen dugu datu basera. Ordan, entxufe guztietan egun zen etxean erabiltzen dugu? Guztietan edo bizilagunan nahi dauen entxufietan. Ezkenien frogapen guneko etxe bizitza bako itxan, uste gotu zazpi etxe tresna dako kapazitatea egongo dela. Bale, ezkerrik asko. Galdera bat, horrek entxufiak bialtzen dabenak datuak zuzenean bolkatzen dira datu basera edo API bat egin duzu eta API-ra pasatzen dira datuak eta... Uste gotu API bat indoela, baina gu ez gara horren ardura hon. Osea, gure lantaldeko beste batzuk arduratzen dira horrena. Uste gotu API bat dagoela, baina enau hori izateko posizitzen. Beste galderarik? Nire galdera behar bat jozua da, ez da berandu iritsi naiz, informazio batzu txegin ditut, behar bat. Justu, galdeen enuen zergatik erabilitu zuen Microsoft zerbitzuak. Zergatik pasazizte soluzio aske bat eretik Microsoft zerbitzuetara zen bezeroan eskaera bat, soporte tekniko gehiago nahi zinutelako, edo... Ba, egitza esan, ez dakit, azkenen guez gara izan bakarrak teknologiak aukeratzen. Osa, guk aukeratu da egitez Django Web Framework erabiltzea, eta nik aurkeztu dituten baliabide grafiko danak. Baina Azure erabiltzea uste dut proiektuko rekizito bat, uste dut zala. Ba, SQL Server erabiltzea moduen. Osa, guk hori ez dut aukeratu, adibidez. Ba, kizuz... Ados. Joskia. Bueno, ez baldin badago beste galderarik, txalo bero bat.